Aria tenkatu eta tenkatu dabiltzan horiek, gatazkaren ari muturrei tirak ari diren horiek, biluzik nahi gaituzte. Badakitelako gure jostotzaran jostorratzak guztientzako daudela. Euskal Herritar eta Durangar guztientzako lain ari dagoela. Beldur dira. Josten ari garen horrek, ez ote dituen betiko erretiratuko beraien soineko zaharkitu eta zuloz beteak. Ez ote dituen trapuzar bilakatuko beraien soineko zaharkituak. Izan ere, hemen eta orain, horiezek dira gure lanabez eraginkorrenak. Jostorratza eta aria, Bihotza eta burua. herritarrak eta herria. Jos dezagun bada, denon artean Durango berria, Euskal Herri berrian.